Azken 3 urteetan bi emakume hauen bizitza diada eta independentzia aldarrikatzeko egin diren ekitaldien inguruan mugitu da. Carme Forcadell eta Muriel Casals dira Asamblea Nacional Catalana eta Òmnium Cultural erakundeetako presidenteak. Biek diote aldarrikapenerako azken diada izango dela aurtengoa. Pensem que és l'últim 11 de setembre reivindicatiu. Aquest 11 de setembre, el que, com diem, volem omplir els carrers, perquè el dia 9 de novembre hem d'omplir les urnes. El dia 9 de novembre anirem a votar i a partir d'aquest moment començarem a construir el nostre futur. Ostegunean, arratsaldeko 5 eta 14 minututan osatuko duten erraldoia egiteko deialdiaren leloa, bete ditzagun kaleak boto kutxak betetzeko. Carme eta Muriel jabetzen dira Auzitegi Konstituzionalak eragotzi egingo duela azaroaren 9ko kontsulta, baina uste dute iritsi dela Kataluniako Parlamentuko legeari bakarrik kasu egiteko garaia. Per tant, si nosaltres respectem aquest tribunal, mai no exercirem la democràcia, mai no podrem decidir el nostre futur. Per tant, Pujol kasuak prozesuan ez duela eraginik izango uste dute. Alderantziz, ustelkeria kasu guztiak argitara atera beharko liratekela diote, sortu nahi duten estatu berria ustelkeririk gabe hasi dadin. segurament si no hagués estat per aquest procés, això no hauria sortit. I ara ha sortit, doncs hem d'aprofitar perquè això és el que volem, que surti tot, començar de zero i fer un país més net sense frau ni sense corrupció.